Heldu den maiatzaren 8-tik 10-era, Bidasoa itzuliaren 51. edizioa ospatuko da, eskualdean 3 etapa izanen ditu. Ohiko etapak edo ohiko ibilbideak izanen direnak, bertze batzuk berritasunak ere izanen direlako aurtengoan, baina horren inguruko xehetasun guztiak biltzeko, Jorge García gonbidatu dugu, Bidasoa itzuliaren zuzendaria. Kaixo, Jorge, zer moduz? Kaixo, eskerrik asko. Bueno, aipatu dugu dagoeneko Bidasoa itzuliaren 51. edizioa prest duzuela edo, iaia prest duzuela, maiatzaren 8-tik 10-era ospatuko dela, eta, pasaden urtean, urte muga berezia izan bazen ere, aurtengoan ez da horrela izanen, baino, beti izanen ditu berezitasunak Bidasoa itzuliak, eta, garrantzitsua izanen da ospatzea ere, ez, alde horretatik. Prestakuntzetan ari zaretela aipatu dugu, nola doaz prestakuntza horiek? Kora pilatuta egia zen, ez da urte erraza izan, badirudi batzutan urtez urteko ari hori jarraitzeakin balio dula horrelako itzuli bat aurrera ateratzeko, baina ez da gutxiago ere, iaia hutsetik hasten zarenean horrelako batekin, folio bat txurin dakazu, eta aurreko urteetako esperientziak asko laguntzen duen arren, urtero ateratzen dira komeri eta traba berriak, eta horiek gainditu edo gainditzen ari gara. 51 urte erraz erraten dira, ez? Baina, mende erdia ospatzen segitzen duzue, Bidasoa itzuli hau, eta errandakoa, ez? Esperientziak haunitz balio badu ere, tartean hobekuntzak ere urtero aterako dira, berritasunak eta aldaketak ere, ez aurtengoan nola izan da, aldaketaren bat izan duzuela jakin dugu, poliki gero aipatuko ditugu, ez agian etapaz etapa, baina nola ze traba edo ze berrikuntza sartu dituzue, ze aldaketa sartu dituzue aurtengoan? Berrikuntza nagusiena eta batez ere folio txuri hori abiatzerakoan izan dugu antolakuntza batzordea guztiz berritu behar izan dugula, eta horrek prozesu bat eskatzen ari digula, eta aurrera doan eta urte baterako bakarrik ez den izango prozesua bada. Eta gero, Bidasoa itzulia bere daten inguruan izateko aurten asko kostatu zaigu, egia zen data bilatzea. Azken urteetan beti baldintzatu gaitu Euskal Herriko emakumezkoen itzuliak, World Tour lasterketa izanik lehentasun osoa duela, logikoa denez, baina aurten gure data klasikoa zen ura, libre utzi du emakumezkoen itzuliak astebete atzeratu delako, eta guk horren aldeko apostua egin genuen, baina justo Gipuzkoako txirrindularitzaren baitan, gu azkenean eskualde osoko elkartea garen arren, eta Bidasoa itzulia eskualde osoko elkartea lasterketaren horretan, baina Gipuzkoan erroldatuta gaudenez, Gipuzkoako federazioaren menpe gaude, eta txirrindularitzan orokorrean Gipuzkoan izan diren tirabira guztien biktima ez, baina influentzia handia izan dutela arazo guzti horiek, eta azkenean nahiko erraza izan barko litzateken prozesua egutegia izateko eta data duin bat izateko, azkenean suertatu zaigu hilabete desendere hartu dizkigula data ezartzea, ez da guk nahi genuen data polita da berez maiatzean, baina maiatza 8 hori Frantziar estatuko jaieguna izanik, Irun, Hondarrabi, Hendaia, eskualde osoa, Baiara osoa, jende mugikortasun arazoak izango dituela, eta evidentemente trafiko arduradunek ez digute erraztasunik jarri egun horretarako, eta ez haien arrua. Guk bagenekien eskatu genuen fetxa hori ez egiteko, ezik eta ostiraletik igandera, ez digute federaziotik baimendu beste lasterketa batzueri lehentasuna emateko interesa zutelako, eta azkenean tokatu zaigu ostegunetik larun baterako bidea egitea, lasterketa egitea. Lehenengo eguna ostegun horretan Jaizkibelen izango gara, Guadalupe eta Jaizkibel gobelgiratoki artean erlojupekoa eginen dugulako, eta hortik aurrera definitu beharko ditugu hurrengo etapak, beti ere pentsatzen mugikortasun handia izango den asteburua izango dela.
Egia da, bidasoa itzulia beti, muga horiek edo muga deitzen digun hori zeharkatzen dituela beti, ez? Eta horrek ere ekartze dituela zenbait zailtasuna, zenbait traba, ez? Eta horiek gainditzen, aritzen zarete urtero, eta aipatu duzu, ez? Zailtasunak izan dituzuela alde horretatik ere, hala ere, zailtasun aurrera atera duzue, edo aurrera ateratzen ari zarete hori ere, eta aipatu duzu, ez? Lehen etapa hori, maiatzaren 8an izanen da, hortzeguna, azken urteetan ez da ohikoa, ez? Hortzegunarekin astea bidasoa itzulia, baina, aurten horrela egokitu da, eta horrela eginen duzue, eta etapa ere, pixkat desberdina izanen da, ez? Aipatu duzu, Guadalupetik Jaizkibelera doan erlojupeko bat jokatuko dela egun horretan, azken urteetan ere ez da ohikoa izan, erlojupekoa edo erlojupeko etapa bat edukitzea, bidasoa itzulian, baina aurten horrela izanen da. Pozik zaude, horrekin? Azkenean egoerak bideratu gaitu gauza berriak probatzera, eta horrekin pozik. Nik beti pentsatzen dut gauza berriak probatu behar direla antolakuntzaren ikuspuntutikan, txirrindularitza eguneratuta mantentzeko, eta bere horretan pozik aldaketa eta erabaki horrekin. Hasieratik, aurtengo edizioa definitzen hasi ginenetik erabaki denuen lehenengo gauza esan zen gure aurtengo leloa izango zela batzen gaituen ura, ura hitzarekin joku hori egiten de ura, hori edo ura, azkenen Bidasoa ibaiak, ibar osoa, elkartzen duelako, eta Bidasoa itzuliak nahi duelako izan elkartzen gaituen ura, eta orduan azkenean, inposatzen diguten muga horietaz haratago jo nahi dugu, ez dugu asko begiratu nahi nun gauden, etxean gauden bitartean, baina egia da, herri edo eskualde bakoitzeko eragileek, baldintza jartzen dituztela, bete behar direla, eta hori, erlojupekoari dagokionez, niri interesante iruditzen zait, diferente izangoan, sailkapen nagusia markatuko du, zalantzari gabe, eta garailea baldintzatu dezake, egun ona izan beharko dute, eta, hain ohituta ez dauden egun bat hartuko dute txirrindulariek, Bidasoa itzuli bezalako itzuli garrantzitsu bateri, lehenengo egunez aurre egiteko. Aipatu duzu, erlojupeko hori garrantzitsua izanen dela, sailkapenari begira, ez, lehenengo egunetik kokatuak egon beharko direla txirrindulariak ongi, edo ongi egin beharko dute lana, ez? Uste dut, 4 kilometroko erlojupekoa dela, ze zailtasun izan ditu, edo ze puntu hartu beharko dute kontuan txirrindulariek hortan, lehen etapa horretan? Zailtasunak izango dira, Jaizkibelera igo behar direla, ez dara, Benate gogorra da, Guadalupeko santutegitik, kantina zarra zegoen tokitikan abiatuko da erlojupekoa, eta 4 kilometroren bueltan begira tokira iritsiko dira. Hor, lehenengo kilometroa nahiko erraza da, beherako joera auke, gero hurrengo 3 kilometroak bai gogorrak eta interesanteak izango direla. Batez ere azkeneko kilometroa gogorra izango da, hor Jaizkibelgo begira tokira iristea duzun errekta gogor horrekin, eta batez ere izango da, txirrindularien barneko kudeaketa bakarkako esfortzua izango da, minutu baterako dira, eta batez ere sailkapen nagusia lehiatu nahi duten entzat, eguna ondo dedikatu beharko dute, 10 minutuko errendimendu izango den horrei zaintzeko eta ondo uztartzeko. Ederki, bigarren etaparen inguruan arituko gara orain, hori bastan Malerreka eta Bortziri aldean ospatuko da, azken urteetan ere ohikoa da, ez? Eremu horiek ukitzea batez ere Bortziria baino batez ere Malerrekara edo bastanera joatea, eta urten ere horren aldeko apustua egin duzu, ez? Azkenean, zuk esaten duzun bezala, Malerreka zan pixkat hor beti zalantzan gehatzen zitzaiguna, ginala asko pasatzen, noneste bekanpo aldetikan asko jota, baina azkenean batzen gaituen ura, hemen edaten dugun ura Malerrekatik dator, eta ibaiari emari askok ematen dizkiote ura, eta Malerreka bazan saiatu ginean, eta bat izaten Malerrekan, baina ez zen aurrera joan proiektu hori, eta azkenean bastango eta berako udaletxei esker, etapa diferente bat atera dugu, gorra izanen dela, batez ere Saldiaseko mendateak mina egin dezakelako, Amaiur birritan pasako dugu, badakizue
azken ja 3 urteetan Amaiurreko pasabide zeharbide hori gure ikur bilakatu nahi dugulako ibaiarekin batera, azkenean gure herriaren historian toki mitikoenetarikoa delako, eta horri otoi eginez Amaiur hori gure ibilbidean betirako izatea nahiko genuke. Eta gero egia da, Amaiurreko bigarren zeharkaldi hori eta gero, igoeratxo hori eta gero, ia 40 kilometro izango dituztela txirrindulariek alde, berakoko joberakin, beraraino iristeko, hau da sprint bat, espero dugu beran, ez da sorpresarik egon liteken, baina sprint bat izatekotan, duela 10 urte baino gehiago sprint handi bat ez duela ikusten bidazo ditzunean, horrek beldurra ematen du, ze beti lorikoak hor egon daitezke, abiadura handiarekin arriskutsuagoa da dena, baina errepide honak izango ditugu helmugara arte, eta sprinta, txirrindulari ezberdinei bidazoara etortzeko gonbite eman diegu ere. Eta 3. aldiz, Hendaiatik hasiko da, ez? Eta Irunen bukatu hori ere, azken urtetan nahiko ohikoa izan den etapa da, eta ohikoak diren mendateak ere igoko dituzte txirrindulariek, ez? Larun batean aurten, horrek ere agian erakarriko du, jende gehiago helmugara agian izan daiteke, beraz, nola ikusten duzu azken etapa hori? Larun bat goizez izanen da 3. eta azken etapa hori, Hendaiatik abiatuko gara, ohi bezala Gazteluzar frontoitikan, zuzenean Irun zeharkatuko dugun neutralizatuta, eta gero Hondarribira sartuko gara lasterketa benetan hasteko, eta beti bezaten dugun bezala, igoeraz eta mendatez jositako etapa da, Guadalupere igoko gara, Gurutze, Aritxulegi Agina, Piadeko mendateare igoko dugu, hori dela aurtengo berritasuna, eta gero Bidasoa itzuliko azken guda hori San Martzial eta Arlaitzen biziko da, bai igora, bai bera, eta Irungo kolon pasea lekura iritsiko den garaie txirrindularia, mendate desente izango ditu, probatzeko, aurten esaten dizuen bezala berritasuna Piedad da. Nik uste eragin dezakela, betianek ikusi ditugu mugimendu interesanteak Aritxulegin eta Ginan, nik uste horrela ere izanen dela aurten, baina Piedadek min handia egingo du, taldeak agian gehiago txikituko ditu, egia da ere Piedadeko jetxera horrek balintzatu dezakela txarrera begira erorikoak eta tropela luzatu dezakela, eta gero ordeka luzatu dugu, baina ez da autobideko ordeka osoa izango, beratik ere pasako gara, tarteko helmugarekin, eta beraz, ibilbide horrek badauka bere berritasuna, luzeagoa, ja ehundik gora pasatzen gara, seguro, eta ikusi beharko da, beti etapa zoragarria izaten da, mugitua, oso interesgarria, eta nik uste aurten ere berdin izango gala, eta aurreko etapan, sailkapen nagusiko agian borroka argirik egon ez den horretan, freskogo, edo behintzat, denborakin hobeto jokatu beharrarekin iritsiko dira txirrindulariak helmugara. Normalean, azken etapa horretan erabakitzen da, ez? Garailea, azken momentura arte. Aurten erranduzu, lehen etapan dagoeneko sailkapena pixkat, zehaztuko dela, ez? Nolabait errateko, baina nola ikusten duzu? Zer gertatuko den, edo zer gertatuko den, nola aurre ikusten duzu? Nik uste, lehenengo etapatik 10 bat txirrindulari aterako direla aukerekin. Gero bigarren etapan, bi jokabide ikuste dizke txirrindulariei. Alde batetik, nahiko etapa lasai izatea ihesaldiarekin, ez dago etapa gorrezan, saldia zen bai satitzea pixkatena, baina gero berriz ere Donestetik Elizondora berregituratzea, eta hori txirrindulari azkarrak baldin badatoz, eta txirrindulari azkarren taldeak baldin badatoz, aukera izatea tropela berriz ere egituratzeko, eta txirrindulari azkarren aldeko lana egiteko, eta orduan, sprint bat izatea beran, eta denbora diferentziarik gabe. Eguraldia ez badago lagun, edo norbaitek mina egin nahi bado, saldia seko igora hortan, eta Amaiurren, mina egin dezakien, ez da kilometro asko dauden gero, eta orduan etapa horretakan gogortasunik handiena da, sailkapen nagusiko txirrindulariei hasieratik derrigortuko diela adi egotera, ulertzera ezin dutela inor joan, eta batez ere erlojupekotik alde nabarmenak ez baldin badaude, txirrindulari asko kontrolatzea ez izanen dute, beraz. Bigarren etapa oso irekia, guretzat ere berria dela, esan dizudan bezala, berria aukerak, berria
sprint bat bideratzea, baina helmugan egongo den emaitza oso interesantea izango da, eta gero ja hirugarrena, aurreko biek eragingo dute hirugarrenaren nornik nolakoa den. Uste dut, demorak berreskuratzeko bidea egin dezakela edonorrek Guadalupetik edo Gurutzetikan, duela 2 urte, oraindik ere etapa laburra zenean, Jaume Guardiñok Bidasoa itzulea irabazi zuen Gurutzen alde egin da, oraindik ere 60 kilometro falta zirenean, eta beraz, ikusi beharko dugu, Jetxerek garrantzi nabarmena da dute, ia Aitor Agirre lider zijoala San Martzialen bera erori zen, eta gauza eta eragile asko egon daitezke etapa horren baitan, jendeak nahiko du etapa irabazi, nahiz eta sailkapen nagusiko aukerarik ez izan, beraz, etapa oso ireki izaten da, kirol zuzendariek batzutan ulertzen due ondo nolakoa den, baina beti berritasunak eta gauza ezberdinak sartzen ditugun horretan, laguntzen do irekitasun hori mantentzera. Ederki, eta txirrindulariei dagokionez, ez daki dagoeneko baduzuen zerrenda, osatua, edo ze taldek parte hartuko duten, beti aipatzen dugu, Bidasoa itzulia garrantzitsua dela, amateur maila horretan, etorkizuna pixkat baldintzatzen dielako, txirrindulariei, onera, ongi biltzen direnak Bidasoa itzulean, hankatxo bat dute, dagoeneko profesional mailan, aurten ere noski horrela izanen da, eta beti izaten da maila handia Bidasoa itzulean aurten. Nola aurre ikusten duzue, ze talde egonen dira, zenbat izanen dira Bidasoa itzulean? Talde zerrenda oraindik ere ixtear gaude, 18 talde, hor mugituko gara, batez ere Euskal Herriko taldeak etorriko dira, baina baita ere Espainiatik, Flandriatik eta Frantziatik etorriko dira taldeak. Partaidetzari dagokionez, oraintxe hasi gara, batzuk jasotzen, aurten berritasuna dugu ere, orain arte Bidasoa itzulea 27ko lasterketa izan dela, eta horrela mantentzen da, baina talde bakoitzari aukera emango diegu elite mailako txirrindulari bat, hau da 30 urte azpiko txirrindulari bat izatera euren deialdian. Hori interesgarria izan daiteke, iaz ikusi genuen Euskal Herriko egutegian bi txirrindulari indartsuenak gaur egun profesionaletan daudela elite mailako txirrindularik izan ziren, 5. eta 6. urtekoak. Beraz, bideo horretan, Bidasoa itzuliak ere, proban nahi dugu, zer moduz doakigun saiakera hori, taldeak interesatu dira, eta Bizpahiru talderen apostua ikusi dugu elite mailako txirrindulari horren alde. Zeintzuk egongo dira, oraindik ere goiz da, guk beti aldarrikatzen dugu, Bidasoa itzulea esaten zenuen bezala, txapeldunen hazia dela, hazi hori izatean, iaz ikusi genuen, sailkapen nagusiko lehenengo lauak gaur egun profesionaletan daude, horietatik 2, tartean Irundar Beratar bat, Aimar Etxeberria, Euskal Herriko itzulea amaitu berri du pasaden igandean. Beraz, sailkapen nagusiko emaitza horiekin, argi dago Bidasoa itzulira eta atorrena profesionaletara jauzi eman nahi duena da. Ez dutetenek emango, ez dutetenek lortuko helburua, beste lasterketa unitz daude hortarako, baina gure aletxoa jartzen dugu eta iazko emaitzak aldarrikatzen du. Eta lanketa horrekin batera, eta batez ere ni hartu nintzanetik dantza hontan nahi nuen pixkat Ibarra aldarrikatzea eta Ibarran egiten den txirrindularitza lanketa aldarrikatzea. Eta txapelunak izatearekin batera, eta iaz zorionekoagu etxeko txapeldun bat izan genuelako, baita ere arreta berezia hartu nahi diegu etxeko txirrindulariei. Aurten ez dakigu seguru, baina 2 txirrindulari artean izango ditugu Bidasoa itzulian Ibarrakoak direla, Malerrekakoak, Bortziritakoak edo Bidasoa aldekoak. Hori guretzat arrotasun handia da, etxeko txirrindulariak izatea, horiek dira guretzat garrantzitsuenak, eta duela urte batzuk bakarra genuenetik orain, eta inkluso 0 izan ditugu, ez ditugu txirrindularik izan, orain azken urteetan 2, 3, 4, 5 iritsi garen horretan gu oso horra gaude, eta batez ere aldarrikatu nahi dugu Bidasoa itzulea bezala, Bastandarrak klubak egiten duen lana Elizondo eta Bastane, eta baita Irungo txirrindulari elkarteak egiten duen lana Bidasoa aldean, eta Bortziritan beharrezkoa dela Bidasoa itzuleak zentzua izateko.
zentzu gutxi izango luke gure karrerak, gure lasterketak, bakarrik kanpoko txerrendulariak gora eramango ditu. Aukera, naiz eta 15 urteren bueltan behin izan, aukera ere etxekoei eman behar diegu, eta Aimarrena guretzat zoragarria da, Ibarrinen etapa irabaztea, podiuma zapaltzea, emaitza hori ezingo dugu aurten berdin du, baina etxeko txerrendulariak izatea eta euren ametsa bere maila horretan betetzea bada albiste ona. Eta bukatzeko, Jorge, zuk lehen urtea ginen duzu Bidasoa itzulian zuzendari bezala, ez? Hala ere, urte batzuk daramazu, ez? Hor lanean eta dagoeneko esperientzia duzu. Baina nola izan da zuzendari paperetik, ez? Bidasoa itzulia hau prestatzea, egitea eta nola aurre ikusten duzu izanen dela ere. Lan gehigarria aparte, ez? Pesatzen dut, lan gehigarri bat ere ekarri izanen dizula, baina nola izan da esperientzia momentuz zuzendari bezala? Bertigo ematen zuen, azkenean ni sartu nintzanean, urte desente, baina batez ere pandemia eta gero indarratsuago sartu nintzanean ikusi genuen oso egonkortuta zegoen lantalde bat genuela, baina aldi berean, evidentemente, urte asko eta bizitzaren ziklo bat gainituta zutela nire esker onena, bai Antxomendiari eta hor egon diren lantalde osoari errelegoa ematen bikain jokatu dutela, urte zaila izan dugu, esan dizuen bezala fetxarekin eta hainbat komerekin eta eurek pazientziarekin eta demorarekin lagundu gaituzte eta oraindik ere laguntzen gaituzte eta lagunduko gaituzte, badakit, ez da zalantzarik geratu argitu gabe, haiei esker, eta nire ikuspuntutik oraindik ere bertigoa ematen du, badakit ez dela historiako Bidasoa itzulirik onena izango, gauza asko erdipurdika kilikolo geratuko zaizkigu, hortan ere eskartu behar dut kanpoko eragilei batez ere Irungo udalari, kirol zinegotziari batez ere, baita ere Hondarribiko udalari, udaltzaingoei eta batez ere Gipuzkoako Foru Aldundiko kirol zerbitzuari eta ertzaintzaren Gipuzkoako lurralde trafiko bulegoari, asko lagundu gaituztelako, eta berriak ginen hortan ulertu dute patxada denbora behar genuela gauza guztiak moldatzeko, bikain jokatu dute, eta tokatzen zait batzutan orain aurpegiak gehiago ematea, politikoagoa izatea, azkenen perfil tekniko asko gehiago gustatzen zait beti anikan, baina azkenean ikusten genuen lantaldea osatu behar dela, lantaldea osatuta dago eta pixkanaka joango gara erritmoa hartzen urtez urte, baina behar dugu, hainbeste urtetan lan egin duten lanaren oinorde gara, eta lan horri esker, azkenean nik ez dut Bidasoa itzulia lehiatu, baina Bidasoa itzuliarekin mamitu nintzen txerrendularitzaz, beste txerrendulari batzuk edo lantaldeko pertsona batzuk Bidasoa itzulia lehiatu dute eta amestu dute, eta azkenean Bidasoa itzulia bada ikur bat, gure Ibarra daukena, Ibarra elkartzen helburua duen proiektua dela, eta horren alde egiteko hemen gaude, eta batez ere uste dugulako honek zentzua aukela urtez urte jarraitzan, ez da zaila izanen den. Ederki, oroitu, maiatzaren 8-tik 10 ospatuko dela Bidasoa itzuliaren 51. urteurrena, eta zuri, Jorge, mila esker gurekin izateagatik, aipatuko du, Jorge García, Bidasoa itzuliko zuzendari izan dugula gaur gurekin, eta beraz, berriz ere eskerrik asko gurekin izateagatik. Mila esker.